Ostegun goizean, Euskotrenek, Gernikako geltokian ezarri duen bezeroaren arretarako bulego berriak, herritarrei eskainiko dizkien zerbitzuen aurkezpena izan da. Aurkezpen horretan izan dira, Janire Bijuezka, Eusko Jaurlaritzako garraio zuzendaria, Gorka Ugalde, Bizkaiko garraio partzuergoko kudeatzailea eta Imanol Leza, Euskotreneko zuzendari nagusia. Busturialdeko herritarrek, Bilboraino joan beharrean, Gernikako bezeroaren arretarako bulego berri horretara joa ahal izango dute zainbait kudeaketa egiteko. Hau da, Bizkaiko garraio publikoko edozein zerbitzuri buruzko galderak. Barik txartelarekin loturiko kudeaketak. Barik ide eta giza txartelen salmenta eta horiekin loturiko izapide guztiak. Pertsonalizazioak, erregistroa, bajak, behimeinekoak, luzapenak, aldaketak eta abar. Euskotrenen zerbitzuarekin zerikusia duten kudeaketak. Zerbitzuari buruzko informazioa eskatu, galdutako gauzak erreklamatu, kexak eta iradokizunak egin eta abar. Bulego honetan ez bakarrik gure baizik eta Bizkaiko edo Urdaibo edo Gernikako garraio erabiltzaile guztieri ematen zaien zerbitzu berri hau importantea da. Gainera, ez da bakarrik trena, ez da bakarrik autobusa, denak bateratua, azken finean erabiltzaileak behar duena da preziski hori. Zerbitzu guztien informazioa nolabait leiatil bakarrean. Eta hau da, ejemplo bat, nola garraio arloan lan egiten dugun operadore guztiak eta erakunde guztiak bat egiten dugu lan egiteko horrela erabiltzaileeri zerbitzu hobea emateko. Bulego berri hau, goizeko 8:00etatik, arratsaldeko 8:00ak arte egongo da irekita, astelehenetik ostiralera bitartean. Udan eta jaiegunen arteko zubietan, izan ezik. Udan berriz, arratsaldeko 3:00etan itxiko da, eta jaiegunen arteko zubietako ordutegia, goizeko 9:00etatik arratsaldeko 3:00ak artekoa izango da. Horrela, Gernikako bezeroaren arretarako bulego honek, bat egiten du Bizkaiko Garraio Partzuergoak sustatutako Bizkaiko Garraio Publikoaren bulegoen sarearekin. Euskotrenen bulegoak Durangon eta Gernikan, Euskotren eta Metro Bilbaoren bulegoa Zazpikaleak Asko Viejo geltokian, Bizkaiko Garraio Partzuergoaren bulegoa Zamameseko geltoki intermodalean, Metro Bilbaoren bulegoak Areetan eta Dantzion, Bilbousen bulegoa Poza Lizentziatuaren kalea 6. Helbidean, Renferen bulegoa Abandoko geltokian, Bizkaibusen bulegoak, Bizkaiko Unibertsitate kampusean, Sodupeko udal bulegoetan eta Portugaleteko herritarren arretarako bulegoan.